Zarauzko Udal Turismo Bulegoak eta Airez Gipuzkoako kometazaleen elkarteak lehenengo kometa jaialdia antolatu zuten igandean Zarautzen, Hondartzan. Eguraldiak ez zuen lagundu eta zinezkoa izan zen aurre ikusitako ekitaldi guztiak aurrera eramatea. Dena dela, zenbait parte hartzaile ez ziren kikildu eta kometa ale batzuk ikusian izan ziren Zarauzko zeruan. Zarautzen lehenengo kometen jaialdi bate ospatu dugu. Ospatzen ari gea gainera, nahiz eta euria izan. Azken baten euskaldunok badakigu euriarekin ere jaialdiak primeran ospatzen. Beraz, Gipuzkoako kometa elkartearekin eta kanpotik etorri diren beste zenbait lagunekin, nola ez Hitzako eta Berriako lagunekin, mintza egea. Lehenengo kometa jaialdi hau ospatzen Zarautzen. Negua oso luzea da eta beti izaten dugu gogoa eskusaren txiki bat etxetikan ateratzeko, ezta? Gure gorputzak astintzeko. Eta kometa jaialdi hau iruditzen zitzaigun oso jaialdi polita izan zitekeela. Txikienek ere jaialdian parte hartzeko aukera izan zuten, Hitza eta Berriaren logoak zeuzkaten kometak sortu eta aireratzeko tailerrean. Hitza Berriaren kometak ere airean jarri nahi ditugu, badoalako proiektua aurrera dijoalako, eta bai zeruan, bai lurrean, proiektu hori abian da, martxan da, eta gero eta gehiago gaude, egunero Urolako hitza irakurtzen dugunok edo Berri irakurtzen dugunok. Beraz, eskusa eharra baita kometa jaialdi hori ospatzeko.